esperantza daukat. Bizitzea egokitu zaigun mundualdi lanbrotu honetan, gure gazta zati txiki honetan, nik esperantza daukat. Esperantza daukat, esperantza behar dudalako bizitzeko. Ez daukadana lortzeko, borrokatzeko eta bila joateko. Nik esperantza daukat, esperantzarik gabe ez dudalako etorkizunik amestuko. Esperantza daukat gaur hemen gaudelako beste behin. Eta beste behin gaudelako daukat esperantza. Beste behin, azken ehunka urteotan, gure lur azalean imperio handien zaldunak pasa arren, tankeak eta ejertzitoak, erresumak, diktadurak eta errepublikak, munduko eta gure arteko gerrak, legedi zahar eta berriak pasa arren, milaka oldarraldi eta gure arteko zatiketen eta ezin ikusien gainetik. Hala ere, beste behin, gaur, 21. mendeko 2025eko ekainaren 7an hemen gaudelako daukat esperantza. Hemen jarraitzen dugulako herri eta esperantzari hitz egiten kale hauetan Bilbon, non duela 89 urte, gutako askoren aiton-amonek korrika ihes egiten zuten zerutik jausiko zitzaizkien bonben babes bila. Hemen, gaur, haien bilobek, haien amets berdinekin, kale berberak zerura begiratu gabe etorkizunera begira ibili ditugulako daukat esperantza. Esperantza daukat, Gernika suntsitu eta 89 urtetara, hondakin haietatik zutitu, diktadura bat gainditu, eta gaur, oraintxe bertan, Gernikako kaleetan euskaraz mintzo diren haurrak ari direlako jolasten. Eta Gernikaren herritik Palestinari, Aritzaren herritik Olibondoaren herriari, Gernika gehiago ez, amorruz baina esperantzaz oihukatzen dugulako. Esperantza daukat, maravillas hil zuten herrian, jotak euskaraz kantatzen direlako. Matalaz hil zuten herrian, ikastola bat dagoelako. Kuartela izan zen eraikinean gaztetxe bat dagoelako. Edo muga bat ezarri zuten lekuan, mugen aurkako euskarazko zinema egiten delako. Esperantza daukat, sistema honek kalean eta goseak uzten duenari egunero afaltzen ematen dion jendea dagoelako. Esperantza daukat, gure kanturik zaharrena, bere terretxeren kantoria, 15. mende urrun hartatik bizirik ekarri dugulako gaur arte, 600 urteko gizakate amaigabean, ahoz aho, gogoz gogo, mendiz mendi, mendez mende, sutondo haietatik, Spotify eta YouTuberaino, Zuberoako borda hartatik, Bilboko udaletxeraino, hori lortu badugu, nola ez dut izango ba esperantza? Esperantza daukat, gure abuelak eta abuelo haiek Extremaduran edo Andaluzian gerra bat galdu arren, hemen gaudelako gu beraien bilobak, gaur zuei euskaraz mintzo, munduan leku bat eman zigun lurrean, Xalbadorren odolaren mintzoan. Horrexegatik esperantza daukat, biharko bertsolariak, euskal idazleak edo kazetariak, gaurko boliviarren, senegaldarren edo errumaniarren seme-alabak izango direla. Esperantza daukat gure bertsoen errimetan queer, trans, bollo, señora hitzak ageri direlako. Txirritatik Maialeneraino iritsi garelako, Etxaunetik Anerreraino, bere terretxeren kantoriaren hizkuntzan, Isturitzeko leizeko hezurrezko xirula hartatik hodei alkimiaren samplerretaraino. Esperantza daukat lehen ez bezala, orain emakume erail bakoitzeko milaka garelako kalera ateratzen garenak. Esperantza daukat, esperantza emakume izena delako, eta biharko Euskal Herriak ez duelako onartuko egiturazko matxismorik, ez feminizidiorik, eta gure bidean beste mundu baten alde ari diren guztiekin goazelako daukat esperantza. Guk ditugun esperantza berdina dituzten milioika lagunekin goaz, Pepe Mujika edo Angela Davis guztiekin batera. Mundu hobe bat nahi dugulako, nahi dugu izan herri eta burujabe. Esperantza daukat jada gurekin ez daudenei zor diedalako. Ezin zenean euskaraz kantatu zuten haiei, debekatua zegoenean idatzi zuten haiei, bere ama hizkuntza galtzeraino zigortuak eta humillatuak izan ziren haur guzti horiei zor diedalako, eta aitatxi eta amatxi haiei, faxismoaren aurka lubakietan hil ziren guzti haiei zor diedalako, eta baita esperantzarik gabe joan zirenei. Gaur esaten diegu, begira, hemen gaude beste behin zuen gure ametsaren bidean. Baina batez ere esperantza daukat etorriko direnengatik, bere selekzioekin jokatuko duten horiengatik, bere kultur akademiak eta konpainia nazionalak izango dituztenak, bere enbaxadak, bere olinpiadak, bere lurraren jabe izango diren belaunaldi berriak, bere etorkizuna erabakiko duten horiengatik daukat esperantza. Inor atzean utziko ez duen herrian bizi daitezen bertako eta munduko. Barkoxetik Karrantzara, Matxitxakotik Bardeetara, Euskal Herri berri baten esperantza dugu. Lorez lore, harriz harri, herriz herri, gaur Bilbon diogu, harri eta herri, baina esperantzak ezin du izan soilik traineru baten izena edo anafora bat poema batean. Esperantza konpromisoak behar ditu, legeak, ardurak, gatazkak, borrokak, pausoak, baloreak, adostasunak, baldin eta inoiz gauzatuko bada. Eta gure eskubideak onartzen ez dituztenei edo ukatzen dizkigutenei ere esperantzarako mezu bat. Ez beldurtu, zuekin egingo dugu hau guztia, eskubide hauek guztiak zuentzat ere izango dira. Zuek eta zuen seme-alabek ere merezi duzuelako hau baino hobea izango den herri bat eta mundu bat, eta ez izan zalantzarik, izango duzue. Agian inozo bat naizela pentsatuko duzue esperantza dudalako. Agian pentsatuko duzue hitzak haizeak eramaten dituela, botila erdi hutsa dagoela, eta arrain handiak jango duela txikia, eta herri handienek eta hizkuntza handienek bizi iraungo dutela soilik. Eta gurea bezalako herri txikiok ez dugula lagunduko digun inor. Baina hori horrela balitz, hori balitz bizitzaren legea aldaezina eta gupidagabea. Esaidazue orduan, nola iritsi gara gaur kale hauek betetzera? Nola iritsi da gure herria, gure esperantza 21. mendera bizirik? Guk ez badugu esperantzarik, ze mezu ari gara bidaltzen Palestinari, Saharari edo uneotan suntsipen betean dagoen munduko herri orori? Nik ere baditut nere kontraesanak, nere etsipenak, nere zalantzak eta nere beldurrak, nere zauriak eta nere hutsuneak, nola ez, agian gure eskuk ere ez du lortuko ontzia azken porturaino eramatea, agian, ez dakigu, baina herri honek jarraituko du, herrikideok, ameslariok, euskal herritarrok, bidea ez delako inoiz bukatzen, eta denbora bat badelako ohartu garela, ikasi dugula, badakigula, gure etorkizuna, gure esku dagoela, gu geu izan gara eta ez beste inor herri hau iraganetik honaino ekarri dugunak, eta gu geu izango gara eta ez beste inor herri hau etorkizunera eramango dugunak, izan zirenengatik eta izango direnengatik, garenok har dezagun bidea gure esku dagota, eta izan esperantza lagunak, esperantza gu geu garelako.